Azken aldian gure artean kezkatik bada ugari, derrigorrezko itxialdian eutsi nahian erronkari. Gaur leiho ertzera irten eta azenolako pari, txoriak lasai adarren tontan dabiltz gustora kantari. Kaleak gutxik ditugu eta dena lasai dena bare, gizakiaren itzalik ez da, ez umezar zein erabe, baina naiz eta arraroa den, dena ez da horren grabe. Ze zorionez udaberria ez da egin horren jabe. Entzun liteke lore berrien marmarra eta arnasa, eguzkipean zugandia bat lasai dabil bere kaxa, kolorezari da janzten eta nola oarkabe pasa. Udaberriak ez du etengo urtero duen jolasa. Naiz eta egun hauetan baden azki kezkata ikara, isolamenduko bida eta okindegiko ilara, leiotik arretaz begiratuta naturari errepara. Udaberria pasatu eta iritsiko da udara, leiotik arretaz begiratuta naturari errepara.